2023-2024 ikasturtea amaiera iritsi da, eta Gipuzkoako sare publikoko ikastetxeetan erlijio irakasgaia ematen duten irakasleak aukera izan zuten gotzainarekin irakaslanaren egunkortasunari eta erronkei heltzeko. 37. bisitarekin amaitu zen parrokietara egiten ari diren bisitak Gipuzkoako Kristau elkarteen errealitatea entzuteko asmoz. Bisitaldia komunikazio arinagoa ahalbidetu dute eta Kristau elkarteak indartzeko prozesuaren barruan kokatzen dira. Seminarioan osasun pastoraltzaren Elizbarruti arteko bilera egin zen Jose Mari Landa apaizak zuzenduta. Ideiak eta pastoralaren helburuak partekatu ziren topaketa emankor batean. Urtero bezala, Donostiako Elizbarrutiaren formakuntza espiritualaren eskaintzaren barruan, Gipuzkoako apaizak ariketa espiritualak egiten ari dira Nafarroako Irantzu monasterioan, Atiliano Rodríguez gotzainaren gidaritzapean.